Ze hostiak hau? Aizute? Etorri, hau ikustea. Betu ze aurkikuntza indonan, Ana. San Martin, urte berri, ospatu, da makarroni. Makarroni? Makarroni? Benetan nahi altzea. Askoitiko makarroia janez ospatzezila San Martinen leheno urte berrixek? Hau, berreskuro inberda. Nola izena ez doaz? Alicia. Da, zintzu zen alta? Bai. Zer, karri zu katzeko, ze? Bai. Zela, bezala bere, no? Alice. Bueno, zaiako da, ba? Vale? Ba. Ha dicho, handi samarra zaldego. Jo, lotzero, No, jodente bilina bizikleta mundun da pogatxaren kualidade ekarri beriztek. poatxarre egun iribitzek, Olentzero, olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero. iPhonea. Elefantie. Bitu? Zoze diferentie. Iztina handi bat. Nahi din, asko itixen. Lan eharra bazake hau. Azkeneko bi, ikitero tamar. Va, salimos, a ver, no mano inocente. Amigos, saldune. Saldune espati zeneauge. A ver, nautik altzari. A ver. Bueno, beste behin triunfatzek etxea. Ama! Ja kutsu batalla, etorri azkar! Eta gero makarroiek! Hori, etorri. Ganator, ontsi naiz. Ganator, nenak. Bueno, Ander, niretzako plazera handi bada, Espainitiken Euskal Herrire etortzie, kanpaika egin batea, eta gaineare etorria askoitire, San Martingo ermitea. Pedrotxo, guretzago eundogo hori da, zu bezalako pertsona bat egitzia hemen, gurekin batea zelebratzo kanpaikadak. Poste naiz dano guztu gotia. Esan marake, Pedrotxo, gaudela irrikiten, gure xauxar kapa horren azpixen, ze trajeo zer da martzun ikusteko. Ander, guztua espliego dizut, gaur soineko hau, ze garrietan. Naixot, omenaldi txiki baten, zubi horre igeri elkarteo guztisei, pasatzerelako lan asko etebe, pasatzere denbora asko, marikutzeko potzue garbitzen. Behasek entrenau alizeteko. Eta hango gauzekin egin dut, marikutzeko potzun batuteko gauzekin egin dut, betu soineko ederrau. Gustu aldezu. Bueno, ja kuartoza jotzea ikuste eta... Bai, ene ba, azkar pasauzagu bat denboria.
urte berri hon! Urte berri hon, Ander. Da oin urteko lehenengo anuntzi zue. Baina egon lasai ontxegea bueltan da. Freskonetek aukesten du gure erreserba kolorea. Gozatu gabonak freskonetekin. Rumors spreading round. Tonight takes its time. About to shack outside the game. You know that job. Izar jaiko umie piztine aldin babe. Behan du baino alizege izingo ipa. Well, here it's fine if you got the time and the time to get yourself in. And here is time almost every night. But now I might be mistaken. Bizka kanta hori da, Gau kanta hori du, Oze, ez, kantu du? Guzti dunde lehorra, kaskarra, hiri mehor, guzti mehor. Lehen mailako irtera. Laguntza teknikoa ura. Lehen mailako irtera. Laguntza teknikoa ura. Alizen erregalue bat ematek benetan eskako balu,